Urduña, 1676ko maiatzaren 11, sinesmen eta elkartasun sugar txiki bat bizten da hirian. Kristoren eskola santuak hasten du bere ibilbidea gure hirian, Tomas de Isla fraidearen eskutik. Belaunaldiz belaunaldi, tradizio sakon bat errotzen hasi zen. Hiru mende terdi beranduago, historiak jarraitzen du, bidean elkarturik itxaropen eta kemen beretsuekin. Sorreraren 350. urteurrenaren atarian gaude. Kristoren eskola historian zehar ikusteak benetan lagundu egiten digu Urduñako gizon emakumeei adore ematen, bizitzari ilusioz begiratzen, gure urduñar nortasuna indartzen eta denontzako itxaropen etorkizuna lantzen jarrai dezagon. Parrokiako sakristia zaharrean sortu zenetik gaur arte, Kristoren eskola kristau elkartearen parte bizia eta aktiboa izan da. Urtean zehar, Kristoren eskola parrokiako liturgia bizitzako une esanguratsuenetan agertzen da, beti diskrezioz, emankortasunez, fede sakonez. Hiriko ospakizun maiteenetan laguntzen dugu, mendez mende batzen gaituen tradizioa bizirik iraunaraziz. Sinesmena berritzen dugu igandero. Asteroko arima ariketek oratorioan evangelioaren bidean sakontzen laguntzen digute. Pozez ospatzen dugu Felipe Neri santua, gure zaindaria, pozaren eta doan ematearen eredu. Kolpazkoa alaiki ospatuta, Corpus Christi eguna datorkigu, jaunarekin topo egitera irteten gara. Iraila iristean, Antiguako Amaren santutegian Gurutze santuaren gorapenak gure salbamenaren misterio nagusiak gogorarazten digu. Gabonetarako, urtea istean, eskolak bere ohiturazko belenak jartzen ditu parrokian. Erakusketa hauek salbatzailearen jaiotzaren iragarpena indartzen dute. Azkenik, egia zaldi sendo eta sakona datorkigu, garizuma eta aste santua. Mendeetan Kristoren eskolak nekaldiaren prozesioak laguntzen ditu, hitzik gabe, guztiz adierazkorrak diren pasoen bitartez, arima unkituz, gure fedearen misterio nagusia bizi berrituz. Historia honek bizirik jarrai dezan, beharrezkoak dira esku, bihotz eta ahots berriak. Baita urrats berritan bidean aurrera egiteko gogoa. Noizbait nabari baduzu isiltasunaren deia, sinesmenaren elkartasuna, esku zabaltasun apala eta ituna amonen tradizio baliotsua, Kristoren eskola zain duzu. 350 urte elkarrekin bidean, aurrerantzean ere bide lagun.